industriaren laugarren iraultza ate joka dugu. Iraultza horretan, robotek protagonismo handia izango dute. Gaur egun babesten dituzten esietatik ateratzen hasi dira, eta pertsonaren ondoan lan egiteko programatuak daude. Elkarlanerako robotak dira. Hauen onurak aprobetxatzeko, langileak formatu egin behar dira. Eta formazio hau hezkuntza moduluetara iritsi da, teknikaren bidez. Fabrikazio aurreratuen barnean kokatzen dira robotak, eta orain arte erabili diren robotak baino merkeagoak eta programatzeko errazagoa dira. Berez eta gure inguruan dauden pimeak eta mikropimeak errazagoa izango dute ba haien produkzioan edo barneatzeko. Tolosaldea Lanbide Eskolan eta Eibarko Armerian dagoeneko ari dira ikasleak prestatzen elkarlanerako robotekin lan egiteko. Programatu aurretik, elkarlanerako robota mugitu besterik ez da egiten. Robota prozesu zehatz batean nola integratu, lan berezi bat egiteko, horixe ikasiko dute automatizazio eta robotika industrialaren sailean. Makina hauek programatzea ez da zaila, tablet bat edukitzea nahikoa da. Hartzezu, besoa, jun honea, hau izango da, ikasi puntu hau, jun honea, eramaten duzu, bigarren puntua, hirugarren puntua, ba, nolabait esateko, play sakatu, eta bat, bi, hiru, hori egingo du. Kobot hauek erresagoak dira asistenteekin eta hori ba, laguntza asko eukie, ba, asko laguntzeo programa. Eik, robota programatik marrute. Erraminta desberdinak jarri daitezke, aplikazio desberdinak egiteko. Vale, pues pinza bat izan daiteke, bentosa bat izan daiteke, segunda nola hartu nahi duzun pieza, edo kolatu nahi baldin duzu, beste herramienta bat jarri beharko duzu, soldatzeko beste herramienta bat jartzen da, herramienta asko dauzkate robotek. Enpresa batean izan ditzaketen erabilerak, eskala txikian erreproduzitzen dituzte ikasleek, lan mundura salto egiten dutenean prest egoteko. Asko eta ezberdinak dira robot horiek dituzten aplikazioak. Ikasten dute programatzen, orduan, enpresa batea joango balira eta aplikazio bat sortuko balitzaie, egingo duztena programatu. Ba, hemen ikastakoa, segurazki enpresan garatuago izango litzateke, zerbait beraien kontua, pixka gehiago ikasi beharko lukete, baina bueno, oinarria behintzat bat ikasten dute edozein aplikazioa egiteko. Euskararen eguna ospatzeko, ikaslek antolatu zuten Gaztaina jana da, beso robotiko honen malgutasunaren adibidea. Danbolinari bueltak emateko ardura, robotak izan zuen. Lankargaren arabera mugitu daiteke alde batetik bestea eta oso errez programatzen dira. Pertsonen ondoan lan egiteko sortu dira robot berri hauek eta diseinuaren ezaugarri nagusietako bat segurtasuna da. Oinarteko robotek beti esituta egon behar dira, ze oso arriskutsua dira, abiadura handiak hartitzakete eta inertzia handia hartzen dute eta kolpea importantea izan daiteke. Kobotek modu seguruan arriskuak ekiditzen dituzte. Talka txiki bat somatzen dutenean gelditu dira. Ikasleak
Ikasketa hauen lehen fasea besterik ez da robotak programatzen ikastea. Bigarren pausuan, industria komunikazioa landuko dute. Beraien artean, informazioa trukatzeko edo konpartitzeko programatu daitezke robotak. Robotak ez dira fabrikatean suelto dauden aparatu batzuk. Askotan komunikatu inbar dira, ba, beste automata batekin, ordenagailuekin, datuak bidali edozein lekutara, orduan guzti horrentzako komunikazioa lantzen dira datu transferentzia hori egiteko. Robota eta beste makina, beste PLC, beste arteko komunikazioa lantzeko. Zein ote da hurrengo urratsa? Robotak programatzen dituzten robotak? Ikusiko dugu.